Ikusi dugu nola egin Mentimeter aurkezpen bat, hemen daukat zabalik, eta orain ikusiko dugu nola aplikatu ahal dugun edo nola erabili ahal dugun konferentzia batean. Bale, ni hemen pestaina honetan banago konferentzia batean, eta hemen badago ikasle bat baita ere konferentzia horretan. Joango gara aldatzen pantailaz, ikusteko nola egin behar duen bakotxak. Hasteko, egingo dudan lehenengo gauza izango da aurkeztu nire pantaila, ikasleek ikusteko, hori, Mentimeter aplikazioa eta emaitzak. Venga, egingo dut pantaila osoa. Nik hemen daukat bi pantaila, justu horiek, pantaila bat irakaslearena eta pantaila bi ikaslearena. Bi monitore daukadalako. Venga, sakatuko dut, aurkeztuko dudala pantaila bat, eta esango diot compartir. Bale, banago konferentzian, eta momentu batean aurkeztu nahi badut, venga, oraindik ez da hasi aurkezten, orain bai, venga, eta momentu batean, egin nahi badut, hori, galdetegia edo, bale, inkesta hori edo, bai, egingo dudan izango da Mentimeterrera joan, hor bertan baldin badaukat zabalik, aurkezpena, egingo dudana izango da sare. Sare horretan kopiatuko dut linka, copy link, eta pasatuko diet ikasleei chaten bidez. Joango naiz konferentziara, chatera, eta itsatsiko dut esteka. Eta bidaliko diet. Bale? Venga, badaukat bidalita, eta orduan hasiko naiz, itxiko dut hau, hasiko naiz, aurkezten, badaude bi galdera, orain ikusiko dugu, hasiko naiz aurkezten, eta orduan ikusiko dugu orain, zer ikusten duen bere pantailan ikasleak. Bale, hartuko dugu ikaslearen pantaila, eta hemen ikasleak joango da txatera, eta sartuko da Mentimeterren. Hor dauka lehenengo galdera, eta erantzungo du. Nola joan nahi duzu? Ba, Gasteizera. Venga, Gasteizera da bere erantzuna, bidaliko du, eta ikusiko dugu nola irakaslearen pantailan Gasteiz ere agertu da. Orduan, ikasleak erantzuten doazen neurrian, hemen ere agertuko dira, noski. Venga, irakasleak egingo du atzera, eskape sakatuz, eta atzera egin, eta planteatuko die momentu batean, behar bada beste momentu batean, konferentziako beste momentu batean, planteatuko die bigarren galdera. Sakatuko du bigarren, diapositiban, eta berdin egingo du presente. Bale? Ikasleari aldatu zaio, beitu, ikasleari aldatu zaio pantaila ja zuzen be bai. Eta orduan berak hartuko du zein egunetan. Asteartea eta submit. Bidali du erantzuna, bueltatuko gara irakaslearen pantailara, eta hor agertu da ja asteartean ere erantzun bat dagoela. Bale, eskape ateratzeko, eta galdera gehiago egongo balira, joango ginateke beti aurkezten eta momentu batean irakasleari edo ikasleei pasatzen. Konferentzia batean gaudenez, partekatuta dago pantaila eta orduan haiek ikusiko dute dana berdin, berdin. Berdin, era errez batean egin ahal dugu inkesta edo egin ahal ditugu inkestak konferentzia egiten dugun bitartean. Bale?.